Silitiako lagunak, arratsaldeon Silitia. Iepa! Ibai eta Xabi, zer modu zaudete? Ondo, primera. Ondo. Azken gaztea maketa lehiaketako irabazleak eta zuei, edokitu zaizue gaurkoan, kasi arratsaldea zabaltzea bifiter taula gainean. Kasi ez, arratsaldea zabaldu duzue, bifiterren, zer moduz, esperientzia? Disfrutan total. Bai, ondo pasau, ez da? Ondo ez, bai, edertu. Joder. Gaina karpan, karpan beroa egiten zuen zegia. Hori da invernadero bat. Bai, egia, hori gestionatu behar da. Beharrak asiatez. Bueno, nahiko karperoak zarete zuek edo egia da pegatzen dizuela eszenatokiak, ez? Badu hor bere rolloa. Baina indaen beruaz, ez. Bueno, horrengo bateako ventiladore bat edo hori hartzen dugu eta listo. Bueno, Silitia, maketa lehiaketa irabazi eta segidan alako jaialdi handi batean normalen galdera hau urtero egin ohi dugu. Irabazlei egiten diegu galdera hau. Alako taulagain garrantzitsu batean eskaintzea jakinda hainbeste artista potolo daudela zuen inguruan, ze sentsazio pizten ditu horrek? Silitiari zer piztu dio horrek? Ez da, nik uste motivazio asko. Bai. Osa, askan finin hori da, bultza bat emote dutzu. Eta orduan horrek ez da, animo gehiago edo, nik gauzak etxeko gogo gehiago. Bakitxu, askan fin hori da, jentia ikuste animata dola, irabazten dabela horretxek. Hori xe, Ikaragarria, esperientzia ikaragarria. Bueno, hau zuzeneko saioa da oraintxe bertan 9 minutu, jarretuko dugu Siliterekin hizketan. Eta hau da zuzenean baita Rigoberta Bandini, bere mama ezaguna egiten zuentzat. Eta guk jarraitzen dugu gure kontuekin, hemen gure setean, azken gaztea maketa lehiaketako irabazlea dugulako, Silitiako lagunak, Ibai eta Xabi, arratsaldeon beste behin. Arratsaldeon. Bueno, lukazoak dira, benetan, enmarkatzeko modukoak. Usta jatzu, Ikaragarri. Indako lukuak. Asko aldatzen duzue, horre bai buruausteak izaten dituzue, bueno, armario irekita topatzen duzuenarekin zoazte. Uste dut, ez nahiko landuta dagoela ematen du gutxienez. Bitu, kostatxeako. Ba hori xanda, lehoko bider, desidu una beste batek erutia hori manduak. Zau, venga. Osea, kontzertu honetan lehenengo aldiz norbaitek jantzi zetuzela? Bai. Julenek da, eskartuta goz, Asko eskartu guz, askan mingine burua uste handizak kendu gaituz. Shout out to Julene. Claro, ensaiatu behar da, eta bueno, Julene jantzitetuzte horrengoan, egia da normalean, jaialdiak baino, gehiago mugitzen zaretela, gaztetxe zirkuito batean, jai zirkuito batean, orain burura egozaiztue sariarena eta bakarrik jaialdiak egin dituzue, ala gaztetxeak hor eta zuen habitata ere bai hor dago. Hore habitata. Bai, leku txikinak. Ongoz leku txikinak laguntzen gaitxu asko. Eta zuen urrengo pausua, disko bat edo grabatzerako garaian, diskoetan pentsatzen duzue, ala gehiago kantu soltoetan, EP batean, lan laburretan, ze esparrutan zaudete eroso kantuak argitaratzeko garaian? Azkan finin hori gara, en plan, singelak atarateko pentsa moldiaz. En plan, singelak atarako da urtetan doila, Baina, egizea da azkan momentu hile honetan, atara usela, en plan, egin duzela kanta batzuk, da bai pentsaten goz EP bat etxia. Orduan seguramente laster EP batek urtengo dau, da eroia singelakin segiduko. Bueno, Siliterekin gabiltza hizketan, oraintxe bertan Silitiak gorrotatuko gaitu, ze beste behin elkarritzeta gueten behar dugu, taula gainera goaz, handugu Rigoberta Bandini eta Amaia ere bai, elkarrekin kantu egin dute, hasi bailaba eta hau da emaitza Rigoberta eta Amaia zuzenean. Zuzenean jarraitzen dugu, saio berezian. Silitiako Ibai eta Xabiri galdetu nahi nien, zer egingo duzue, planik baduzue artistaren bat esan duzuela, bai ala bai, berdin zaitze pasatzen zaidan, esgintze bat egiten badut ere, bertala joango naiz. Nik igual slowtan egin ikusi. Bai, da gero fortet, bai. Bai, egin kasu, Hori fijo. Danak hemen orduan, ez? Gainera slowta, J Balvinekin batera da, orduan, jende gutxi egongo da, hobeto, ez? Bai, hobeto. Jende gitxingo da. Bueno, a ver. Ez dakit, a ver, baina gira da, lasaitasun batekin ikusi izango zuela, ze J Balvin, bueno, ba, horregongo da, jende guztia eramatu berak, tarima guztiak ere bai, espalakekoak esan digutenez. Esan digu baita espalakeko Juanjok berak ere fortet ikusi nahi zuela, beraz, hor topo egingo duzu euskal musikagintzako izen garrantzitsu asko. Horregongo gara. Elkarrekin. Bueno, Silitia, Ibai, Silikato, Xabier Barruti eskerrik asko tortzeagatik, gora Bizkaia, eta zuen kantu berriak entzuteko desiatzen, ondo ibili. Eskerrik asko. Apa zuek. Gaztea.